Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongietorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 22 asteazkena bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, hemen platora gaizka etorriko da, LAB sindikatutik datorrena. Urtarrilaren 19an, igandean, Altsasun zuzendegi enpresaren ixtearen aurka manifestazioa egin zuten eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Erikarekin konektatuko gara Arrotu zerbitzutik datorrena. Arrotu zerbitzuak neguko programazioa prestatu du eta hau aurkeztera dator. Baina honekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Gaurko efemerideak ikusiko ditugu orain. Gaurko egun batean, 1589ko urtarrilaren 22an, Espainiar konkistatzaileek Akoma jatorrizko herriaren aurkako sarraskia abiatu zuten gaur egungo Mexikon. Lapurtu nahi zizkieten lur batzuen harira, Akoma herritarrek 11 Espainiar hil zituzten, tartean Juan Oñateren iloba Juan de Zaldibar. Urte batzuk geroago, 1975ko urtarrilaren 22an, Espainiako poliziak Jose Mari Eskubi eta Julian Larunbe atxilotu zituen beran. Etan integratu berri zen Iratxe eskualde Nafarreko kideak ziren. Eskubiren atzetik zebilen polizia, Iruñeko monumento frankista bat lehertzea egotzita, eta Larunberen laguntzaz Ipar Euskal Herrira gurutzatu nahian zenbilen. Eskubik gero eta kuarteletik ihes egin eta muga gurutzatzea lortuko zuen. Guardia Zibilak, baina, mendien bere bila zela, migrante portugaldar bat hilko zuen tiroz eta gosez hil zela esango zuten. Egun berean, baina 1977an, Euskararen ofizialtasunaren alde manifestazio jendetsua egin zen Donostian. Batetik Euskararen ofizialtasuna eskatzen zen, eta bestetik estatuak zergen bidez jasotako dirua euskal kulturan zertan inbertutu beharko lukeen zehaztu nahi zuten. Irakaskuntzan, komunikabide ofizialetan eta administrazioan. Eta bukatzeko, 1989ko urtarrilaren 22an, Algerreko negoziazio mahaia eratu zuten etak eta Espainiako gobernuak. Etak behin-behineko suetena aldarrikatu zuen eta bere burua gas alternatiba lortzea zen. Espainiako gobernuak ez zuen helburu politikorik negoziatzeko asmorik, baina nahiko ontzat ematen da garai hartan armak presoen truke eskema onartuko zukeela. Hau da, etak borroka armatoa utziz gero presoak askatu eta erbesteratuen itzulera bideratzeko prozesua onartzeko prest zegoela. Elkarrizketetan ez zen adostasunik egon eta negoziazio prozesua hautsi zen. Hau izan zen eta negoziazio prozesu batera indartsuen iritsi zen aldia. Aste honetarako agenda errepasatuko dugu. Asteartean, alde batetik, Anastasini zirkua liburuaren aurkezpena egingo dute Arturo Kanpion euskaltegian. Anastasini zirkua ondu dute Miren Amuriza idazleak eta Malen Amenabar ilustratzaileak. 1936ko uztailean iritsi zen Anastasini zirkua Lodosara.
Jatorriz italiarrak ziren arren, Afrikako iparraldetik sartu ziren penintsulan gora, eta bertakoak ziren Zeutakoak konpainiarekin zihoazen laguntzaileetako asko. Emankizun bakarra eskaini zuten, zirkuko kide gehienak fusilatu zituzten eta beren material eta animalia guztiak geratu ziren bertan behera. Arratsaldeko 6etan Ika Arturo Kanpion euskaltegian aurkeztuko dute liburua eta 7:00 karrikirin. Beste alde batetik Kondestableren zibiboxean arratsaldeko 7:00 Jose Luis Erdoziaren Ai Haupenanik izeneko dokumentala egongo da ikusgai. Nafar Ateneoak antolatuta Iruñeko udaletxearekin lankidetzan. Ai Haupenanik filmaren helburua herritako hizkera berreskuratzea da. Etxarrikoa bereziki kasu honetan toka eta noka, emakumeen beraien artean nola egiten zuten, gizonak emakumeekin baita gizonak haien artean ere. Noka eta noka lokuptiboa. Ostegunean Sanduzelaiko liburutegi publikoan arratsaldeko 7:00 Mo behi euskaldun baten memoriak izeneko liburua izango dute aztergai. Hilabete bakoitzeko 4. ostegunean biltzen da irakurle taldea, aurretik irakurritako liburu bati buruz aritzeko. Juantxo Urdiroz idazleak koordinatzen du. Aurtengo saioa urtarrilaren 23an izango da. Eta Juan Suarezen Mo behi euskaldun baten memoriak liburuaz eztabaidatuko da. Larunbatean Izaki Gardenak eta Nasker taldeen kontzertua egongo da Totem Aretoan. 2012an sortu zuen Jon Basagurenek Izaki Gardenak taldea. Ordutik 3 disko luze eta hainbat single plazaratu dituzte, rockaren eta poparen arteko soinuak landuz. Orain, 4 urteko geldialdi baten ondoren 2024an berriz martxan jarri da taldea. Orube izeneko diskoa argitaratuz. Totemen izango dira Nasker Atarrabiako taldearekin batera, arratsaldeko 8:00. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Europak bere interesak eta balioak defendatuko ditu Trumpen politiken aurrean. Alemaniako kantzilerraren esanetan, AEBko presidenteak mundua airean mantenduko du. Trumpen esanetan, Espainia gorabidean dauden herrialdeen artean dago, eta 100% muga zergak ezarriko dizkio. Poltsen tipoari eusten diote. Mexikoko presidenteak esan du prest daudela aberriratuak hartzeko. Argazki nagusian, ezkerretik eskuinera, Ana Larrotxa, Mariela Rivera, Laila Ragib eta Yesenia Salgado, Emauseko traperoen trakudendan, arrotxapean. Titularrean, Emauseko trapukeriek 3.000 tona arropa biltzen dituzte. Ehungintzaren erretiratzeak gora egiten jarraitzen du urtez urte, eta 0,9 2024an. Hori koloreko berrian, Iruñeak Mask sarien gala hartuko du ekainaren 16an. Eskuineko berrietan, alde batetik, aita hiltzen saiatu zitzaigun, orain libre dago eta gu babesik gabe. 8 urteko kartzela zigorra ezarri zioten, eta auzitegiak zigorra eten dio, 18 hilabete bete ditu. Beste alde batetik, Hezkuntza Departamentuak Esteilasi eskatu dio ken dezala auzitegi gorenak pai plazengatik jarritako errekurtsoa. Jarraian, itzulia izango da Rural Kutxaren helburu nagusia. Azkenik, Osasunak Aresoren berrikuntza bizkortu du. Diario de Navarraren titular nagusian, Donald Trumpek ordu batzuetan Joe Bidenen 4 urteko politikak baztertu ditu. Espainia, Errusia, Txina edo Indiako taldeko herrialdeekin nahasten du. Argazki nagusian, autoak desegiteko Baldassarbeko mekanari bat Valentziako ibilgailuetako baten gainean lanean. Titularrean, autoen desguazeak danarako. Nafarroako enpresa espezializatuek Valentzian suntsitutako eta urpean dauden udalerrietako zelaietan metatutako milaka ibilgailuak ezabatzen lagundu dute. Ezkerreko argazkian, Tres Reyes hotelean egindako ekitaldira bertaratu zirenak. Titularrean, gain erregulazioa, talentua eta absentismoa 2025ko erronkak.
Beheko berrietan, ezkerrekoan, senideak zaintzeko 5 baimenetik 4 emakumeek hartzen dituzte. Eskuinekoan, kontrako noranzkoak doazen bizikletak Iruñeko 30 km/orduko kaleetan zehar, eztabaida berria. Goiko berrietan, ezkerrekoan, rural kutsaren erronka nagusia, uziren top 30ean amaitzean. Eskuinekoan, Kafune, Nafar film laburra Goya sarietan. Gararen titular nagusian, Trumpek okupazioa bultzatu du kolonoei jarritako zigorrak baliogabetuta. Donald Trump AEBko presidenteak bertan behera utzi ditu Zisjordaniako kolonoen aurkako zigorrak, Palestinarren okupazioa eta jazarpena bultzatzen baitu. Israelgo armadak berriro eraso zion Jenini. Argazki nagusian Donald Trump dugu, titularrean Bidenen politikak zapuzteko errubriken erregistroa. Ezkerreko berrian EAJak eta Juntsek erabakitzen dute, diru publikoa edo onura gehiago energetikoentzat. Beheko berrietan, ezkerrekoan adinekoen egoitzetako zuzendariek 7.216 plazako defizita dagoela ohartarazi dute. Eskuinekoan, Laudioko guardianaren itxiera iragarri dute. Berriaren titular nagusian, egunero borrokatu behar izaten dugu baliabiderik oinarrizkoenak eskuratzeko. Ibrahim Islam argazkilariak eta Shaima Abulata ingenieritza informatikoko irakasleak azken 15 hilabeteotan Gazan bizi izandakoa kontatu dute. Gazatarrek dena galdu dute Israelen erasoengatik, jendeak geroko utzi ditu malkoak. Argazki nagusian Salvatore Michelena ikastolaren aldeko elkarretaratzea atzo Zarautzen. Titularrean Jaurlaritzak 140.000 euroko isuna jarriko dio Zarauzko ikastolari. 8 familiaren matrikulazioari eusteagatik zigortu dute. Goiko berrian Anemiren Miralles bidaiariaren hitzak ditugu. Behin bidaia hasitakoan beldur denak ahazten zaizkit. Beheko berrietan, alde batetik, Julia Ojeda, Matria o Barbarie liburuaren editorea denaren hitzetan, Kataluniako feministok ez baditugu espazioak hartzek, gizonek edo feminista espainiarrek kolonizatuko gaituzte. Beste alde batetik, Txibitek akordioa egin du iaz protesta batean irain matxistak egin zizkiotenekin. Jarraian dekretu bidez hasi da Trump egiten eta desegiten. Gainera, fasismoaren eta gerraren aurka manifestatzera deitu du GKSek larun baterako. Ondoren, UE Zinema Euskal Film laburren jaialdia hasiko da gaur. Bukatzeko Laudioko guardian enpresa itxi egingo dute datorren udan eta 171 langile kaleratuko dituzte. Euskal Herriaren titular nagusian, Aintzane Aristegiren hitzetan, trikimailu juridikoak erabili dira Baztandorron hitza isilarazteko. Kriminalizazio saiakera salatu nahi dugu. Arostegiako auzipetuek otsailaren batean Iruñean Nafarroko auzitegietatik arratsaldeko 4etan aterako den manifestazio nazionalean parte hartzera dei egiten dute. 20 urteko kartzela zigorra eta 56.000 euroko isuna ezarri dizkiete. Aintzane Aristegi auzipetuak eman du egoeraren berri. Eskuineko berrietan, goikoan Max sarien banaketa Iruñean izango da. Antzerki eta dantza ikuskizun onenak saritzen dituen ekitaldia Gaiarre antzokian antolatuko da ekainaren 16an. Bekoan Maria Navarro Gastiasororen hitzetan, denboran bidaiatzea posible da eta badakigu nola. Zinema eta zientzia zikloaren 8. edizioak denboraren kontzeptu du mintzagai. Donostiako International Physics Centerreko ikerlariekin hitz egiten aritu gara honen bueltan. Kaixo, lehen aipatu egun bezala orain gaizkarekin gaude, Lab sindikatutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi. Bueno, manifestazio bat egin zenuten igandean, ezta? Urtarrilaren 19an, Altsasun, Susundegi enpresa ez ixteko eskatzeko. Bai, 19an betetzen zen, bere garaian jarri ziguten epe bat, eta zirudien gauza geizki zegoela, eta hala dago, esan, hartzeko den konkurtsoan bai dago enpresa,
Eta, bueno, bildu genituen, eskualdeko eragile eta sindikatu ezberdinak, eta, uste dugu alternatiba dagoela enpresarentzat, eta, momentu honetan exigitzeko, implikazioa eta babesa ez, eta lortzen dugun, enpresa hori zabalik mantentzea. Eta testu inguruan jartzeko, zertan datza edo zein da susundegin egiten dena, eta zenbat pertsonek egiten dute bertan lan? Susundegik bere garaian trenak egiten zituen, eta gaur egun autobusak, ez? Hori da bere karrozeria egiten du autobus. Azkenean txasiak jartzen dituzte beste enpresa batzuk edo klienteek, eta hauek ditutena da karrozeria. Orduan, Susundegi ez da lehenengo krisia duena, 2009an ateraz izan zuen krisi nabarmenena, bertan Nafar gobernua sartu zen, kaleratzeak egin ziren, zaiti azkenean beti izan da enpresa bat, merkatua eta lana izan duena. Baina uste dugu, atzetik egon dela beti antolakuntza falta bat, produktu hori errentagarri egin ez duena, eta gestio txar ezberdinak egon direla. Nafar gobernua sartu zenetik 2009an, beti saiatu izan da inbertsore bat bilatzea. Ez dira egin beharreko barne aldaketak eta saiatu izan dena beti, aldaketa txiki batzuk egin eta ea enpresa saltzen den. Baina horrek orain arte eman du, eta zirudien joan zen urtean 800 lanpostu publiko egin zirenean, eraldaketa bat eman behar zela. Ez da eraldaketa hori eman, denbora gutxi egon da ere eraldaketa hori emateko, baina azken finean ikusi da atzetik ekartzan arazo estrukturalek tope egin dutela eta egoera uste baino okerrago izan dela. Horrek erakusten du markada honetan egon den kontrol falta eta egon den gestio kaskarra. Eta orain badaukagu enpresa bat hartzeko unen konkursoan, eta ikusten dugu, bada merkatua duen enpresa bat, produktua du, badirudi gainera autobusak eta garraioan dabilen jendeak gogoko duen zerbait dela, eta badirudi ere interesa sortzen duela. Baina uste dugu, argitu behar dela gertatutakoa, erantzukizuna badaude eskatu behar direla, eta horrela begira behar dela benetan, azken hamarka honetan utzi den hori, hau da behar zuen eraldaketa hori gauzatzea, ez. Eta zein da Susundegi enpresaren garrantzia sakanako eskualde batentzako? Egia da, gure eskualdean aurreko krisian ehun industrialak izan zuela kriston galera. Egia da ere orduan gure eskualde antolatu zela eta lortu dela lanpostu galera hori ordezkatzea, eta gaur egun uste dut enplegua sortzen dela oraindik, batez ere metalgintzako sektorean, baina naiz eta hori sortu den eta badirudi gaur egun badaudela enpresak eta lanpostuak gure eskualdean, bai sektore eolikoaren gaur egungo krisiak eta autogintzakoak egiten dute garrantzitsuago oraindik Susundegin dauden, gaur egun 350 pasa lanpostuak horrek ere egiten du, inguruan izan ditzazkeen azpikontrata batzuk, eta baita Altsasu bezalako herri batean, zaitik Altsasu bai izan zen benetan kaltetu horreko krisian, Altsasu ez da egon, ez da ordezkatu bere garaian zegoen ehun industrial hori, uste dut dela Altsasuko enpresari garrantzitsuena, Altsasun kriston pisua duen enpresa bat da, eskualde mailan, igual, begia da lanpostu gehiago daudela, baina Altsasu batentzat izango litzateke, nahiko golpe definitiboa ez bada latza, ez. Eta imaginatzen dut familia askok bertan lan egingo dutela, ez da? Egia da, asko dira, baina egia da ere, bai Goierritik, bai Arabako Lautadatik, edo Iruñetik ere, jende desente hurbiltzen dela, uste dugu, eta gainera, ikusi dugu ere, nola 800 lanpostu zirela helburua, eta non geratu den, eta hori ere golpe bat izan dela, eta jende bat egual prestatu da, hori horrela izateko, lanbide heziketan, aldaketa egin ziren, ezakite, baude hor,
Beste elementu batzuk ere, golpea horrendi gogorra ikusten delako, ez? Batetik lanpegu galera eta gero ere espero zena ez dela izango, ez? Eta nola ikusten duzue Nafarroako industriaren egoera orokorrean, ze orain gertu dira ere beseatzeko kasua, ez? Bai, igandeko manifan ikusi zen pixka bat, ez? Han izan genituen beseatzeko lankideak ere, eta azkenean Nafarroan ere ikusten da, ez? Nola autogintza edo sektore eolikoak ere, ze dependentzia dagoen, ez? Horretan, Zurrundeginen kasuan, bada enpresa bat, gaur egungo krisi ekosoziala dugun hau, ez? Horren aurrean ere, bada enpresa bat, jo dezakela beste bide batetik, ez? Transporte publikorako, autobusak egiten direlako, beste energia batzuekin ere mugitu daitekelako, eta etorkizunean autogintzak eta dituen krisiarekiko izan daiteke enpresa garrantzitsu bat eskualderako eta baita Nafarroarako, ez? Egia da, Nafarroan erronka asko izango ditugula, uste dugu mundu mailan ere, ez? Hemen krisi klimatikoarekin dagoen aldaketa guztiekin eta ez dakigu oso ongi norantz joango duen industrialak, ez? Eta egia da, adibidez, sektore eolikoarekin ikusi zer gertatzen ari den, Gamesaren kontuarekin eta orduan aldaketak datoz eta aldaketa horiek eragingo dute. Izan automatizazioa, izan krisi ekologikoa, orduan horren aurrean, kokatu beharko gara eta antolatu beharko gara, noski. Eta Nafarroako gobernuaren erantzuna zein izan da? Egia esan, Nafarro gobernua, nik hitz egingo Zuzundegiko kasuaz, egia da, Nafarro gobernua sartu zela hemen UPN-ren garaietan, gero alde egin zuela beharrezko aldaketak eman gabe, eta gaur egun berriro Nafarro gobernuak babestu du proiektu hau, baina badirudi bazeolako aukera potente bat, ez? Eta harremanetan egon gara, oro, Nafarro gobernuarekin, eta ze alternatiba dauden Zuzundegirako gutxi gora bera, trasladatu izan digute, ez? Alde horretatik ikusten dugu, hor egon dela, baina uste dugu Nafarro gobernuak ezin duela egin, orain arte egin duen berdina Zuzundegirekin, ezin da diru publikoa halako enpresetara bideratu eta gero kontrolik gabe utzi eta eskatzen duten bakoitzean eman eta kontrola ez egin, ez? Orduan uste dugu aurrera begira, benetan proiektu industrial bat baldin badago enpresarako, uste dugu Nafarro gobernuak paper garrantzitsu bat jokatu behar duela, ezin dela erori hor jarri izan duen diru publiko hori, kontrol bat egin behar dela, eta lanpostuak egon behar direla, ez? Orduan, Nafarro gobernuak erronka bat du, eta nik uste dut eztabaida dagoela, dela sektore publikoak ze paper jokatu behar duen, eman behar den eraldaketa honetan, ze paper jokatu behar duen industrian, eta ezin dena dela orain artekoa egin. Enpresa handiek eskatzen digutenean, sektore publikoak babesten du kasu batzuetan, kasu honetan bezala, baina gero ez dago kontrolik, konfiantza osoa ematen zaie enpresa buruei, eta gero ikusten dugu, Zuzundegin bezala, ez zegoela atzean, egon beharrekoa, ez? Orduan, geratzen da kontrola, ze paper jokatu behar du sektore publikoak, eta nola bultzatu dezakegun enplegua eta lanaren eta aberastasunaren banaketa gure eskualde eta herrietan. Eta azkenean, isten bada, ze erantzunkizun izango du Nafarroako gobernuak langileei dagokionez? Langilei dagokionez ez dakiz ze erantzunkizuna egongo den. Kontua da, momentu honetan hartzekunen konkursuan dago, enpresa administratzaile konkursal batzuen esku dago, eta administratzaile konkursalak, segun nola bukatzen duen gauzak, erabaki dezake konkursoa kulpablea izan ala ez. Orduan, kasu horretan, kulpable izango balitz, administrazio konkursalak ebatziko du zeintzuk diren egoeraren arduradun. Jakingo da, Nafarro gobernuaren jarrerak egoera okertu edo hobetu egin duen, hor arduraren bat dagoen, enpresa buruen jokaera izan beharrekoa, ala ez. Guk uste dugu, egon den jokamoldea, batez ere enpresa buruarena, izan dela arduragabea, ez? Guk uste dugu ardurak daudela.
ikusiko dugu prozesu honen amaieran ze gertatzen den, ez? Eta zer ardura duen, hemen parte hartu duen agente bakoitzak. Egia da, hori izango dela, nahi ez dugun eskenatokia, nahi dugulako enpresa zabalik egotea eta aurrera egitea, baina ebatzi beharko da hori ere, eta guk dakigunez, gestionen atzean badaude ardurak enpresa buruaren aldetik, egon daiteke ardura ere sodenaren aldetik, eta inkluso beste enpresa baten aldetik, ez? Kontua da, ikusiko dela, honen bukaeran, desberdin izango da, enpresa jarraibidea duen, edo ez duen. Orain momentu honetan garrantzitsua izango da, zer gertatzen den urtarrila eta otsailean. Uste dugu, otsaila bukaerarako ebatziko dela Susundegik aurrera egiten duen, edo bertan geratzen den. Eta noiz izango da ebazpena? Momentu honetan, lehengunean filtratu zen prentxan, eta filtrazio bat izan zen, baina jende gehiago egon da. Uste dugu, badaude interesdun ezberdinak. Orduan uste dugu epeien luzatuko direla, benetan proposamen zehatzak baldin badaude mahai gainean. Guretzat, gonden epeak otsaila da, baina kontziente gara, baldin badago proposamen industrial bat non daukan zorrari irtenbide ematen zaion eta ahalik eta enplegu gehien mantentzen duen, hori hautatuko dutela administratzaileek eta hori izango dela plana, ez? Badirudi aukerak daudela, interesduna daudela, eta horrek markatuko du erritmoa. Ez dela, oraingoz, langilei 3 hilabeterako luzatu zaie ERTE egoera, eta aukerak ere ikusten direlako. Orduan, espero dugu otsaila ez izatea azkeneko hilabetea, baina otsailean jakingo dugu aukerak dauden. Benetan ja ofizialki, proposamen zehatz bat dagoen mahai gainean, eta hori baldin badago, ziurrenik hilabete gehiagotan ikusiko dugu ea posible den hori aurrera ateratzea. Hori da, otsailean ez badago proposamenik, argi dago, Susundegi itxierara joango dela. Orduan ikusi beharko dugu orain, urtarri otsaile bitarte honetan zer gertatzen den. Eta balitiki gertatzea, azkenean pai horretan administratzaileak errudunak ez ateratzea, baina ikustea Susundegik ez duela jarraipenik. Bai, gerta daiteke. Esan daiteke, fortuitoa izan dela, honek krisi egoera, merkatuak sortu duen egoera badela, ez dela ardura unik egon, baizik eta fortuitoa izan dela. Gerta daiteke. Guk ez dugu uste hori izan denik, delako enpresa bat lan ugari izan duela, merkatua ez da arazo izan, produktu bat saldu da merkatuan, produktu hori errentagarriz izateak ardura batzu du, edo saldu da merkeago balio zuena baino, edo auskalo, baina lan egon da, mundu guztian lanean egon da, eta ainagun esperientzia gati da, Susundegi krisi egoera bakoitzean, inkluso langilea gutxiago izan dituen guztietan, berehala jendeak kontratatu duela lan karga horri aurre egiteko. Orduan hemen ikusi beharko da benetan zer gertatu den. Eta hori, administratzaileek eta epaile batek ebatziko du. Eta, bai jakingo duguna da, hurrengo asteetan, ze eskatzen duten administratzaileek. Hau da, konkurso hori kulpablea den, ala ez, hori eskatuko dute, eta hor jakingo dugu zein den eskaera, eta ze argudio duten. Eta kasu hori gertatzen bada, hipotetiko hori, ze lekuetan geratuko dira langileak? Kasu horretan gaude itxieraren aurrean, beraz, hori azkenean bada kalera joatea, fogasak ordaintzea zorrak, soldatak eta indemnizazioak eta enpresetxita egotea horretik espero dugu, eskenatoki horretara ez iristea, baina hala ere, bai eskenatokia dela izan bat ala beste, bai eskatu behar duguna da argitzea zer gertatu den, eta ardurak badaude, ardura horiek norbaitek asumitzea, ez? Uste dugu ikasi behar dugula gertatutakoaz, eta ezin dela berriro gertatu, eta ardura baldin badaude norbaitek erantzun beharko du, ez? Eta langileentzako nola izan dira azkeneko hilabete hauek iragarri zenetik itxiera posible hori orain arte? Bai, hemen egon dira langile mota ezberdinak, adibidez, egon ziren, jendeak ez zuen sinisten hasiera batean
zortzireun lanpostu publiko egin zirenean eta Volvorekin akordio estrategiko bat langileak abertan zeudenek ez zuten sinisten hori posible zenik ikusirik ze arazo zeuden. Orduan, maila sozialean ikusten zenean notizia on bat bezala jendeak rezelo handiarekin ikusi zuen. Eta orain, jendeak ikusi du frustrazio hori egonda, egia da, urteak dira zuzundegi krisi egoera batean dagoela, eta jendeak ez du ikusten, normalean zu lanpostu batetara joaten zarenean, ikusten duzu, zure lanpostua hobetuko dela normalean, osaiatuko zara hobetzen, ez? Eta jendea ja zegoen halako egoera batean, urte asko krisian, hemen soldata jaitsi izan dira, lan baldintzak kaskartu egin dira azkeneko hamarkadan, orduan jendea zegoen halako egoera batean. Orduan, ez duten egon espero kaleratzeak eta egon den boom guzti hori, ez? Orduan, egia da kaltetuenak oraingoz izan direla azpikontratako kideak, adibidez, esakan enpresa bat, esakitzen bat lan izan betuen 50 bat edo horrek itxi egin zuen duela hilabete desente, eta horren, jendearentzat izan da palo bat, eta ikusirik gainera altsasun aukera asko ez direla egongo, hau bizten bada, orduan jendearen egoera kaskarra da, batez ere azkeneko hilabetetan, non jartzeko unen konkursoan dagoen, jendea ertean dabilen, eta dauden osagarriak eta enpresak ordaindu beharrekoak kostata ordaintzen ari direla, orduan ez dute puntualki kobratzen, eta hor egoera kaskartzen ari da. Orduan, egoera luzatzen bada, familietan egongo arazoa da, ekonomikoa izango da. Soldatak ez dira ordaintzen normaltasunez, eta ertean denbora asko aramate, erteak ere langabezia jaten ari die, eta orduan jendea kezkaz batzuk lanpostu berriak bilatzen hasi dira, eta ziurrenik 350 langile horietatik enpresa irekitzen denean ez dira denak egongo, eta izten bada kalera joango dira, ez, eta horregatik badago jendea urduri, eta hori, familiak izan dezaketela bikideak hor lanean, hori egoera oraindik okerragoa da. Eta enpresako komiteak zer esaten du? Enpresako komitea, kostata, baina badago posizio unitario bat, eta orain uste dut diferentzia guztiak alde batera utzi direla, eta lehentasuna da enpresa zabalik mantentzea, eta plan industrial bat egotea mahai gainean, eta hori da aldarrikatzen ari dena. Kontziente gara, plan industrial horrek beste deribada batzuk izango dituela, eta ondorio batzuk, eta horren aurrean ikusiko dugu ze posizio mantentzen den, ez? Enpleguaren defentsan, lan baldintza dun batzuen alde, eta baina momentu honetan batasuna da nagusi denok ados gaudelako, enpresa bideragarri dela, eta aukera bat eman behar zaiola, ez? Bai eskatzen dugu ere, dauden egon direnak argitzea, eta bide berri bat baldin badago, bide berri horretan, gobernua bidai lagun izatea eta kontrol publiko bat egotea noski. Eta esan dugun bezala, igandean manifestazioa egin zenuten, eta zer moduz joan zen jendetxoa izan zen, ezta? Bai, azkenean lortu genituen kaleak betetzea, bat egin zuten ere gure egoeran dauden beste komite batzuk, adibidez BSH-ko jendea etorri zen, baita Zumaiako, Astilleros, Valentziako jendea ere bai hurbildu zen, eta ikusten dugu Nafarroan kezka dagoela, baita Euskal Herri mailan ere, enpleguaren inguruan, eta horrek ematen duela aukera, agian beste mobilizazio mota batzuk egiteko beste leku batzuetan, ez? Baina, printzipioz altsasun oso ongi joan zen, eta hori, ikusten da jendeak kezkatua dagoela, baina uste du kezka hori ari dela gizartean edatzen, eta enpleguaren aldeko borroka uste dut hurrengo hilabeteetan garrantzia hartuko duela, eta hori nabari da. 3 egun pasa dira bakarrik, baina hori hartzuna izan du manifestazioak, erantzunik jaso duzue? Harremanetan gaude, bai administrazio konkursalarekin eta baita Nafar gobernuarekin badakigu aukerak daudela eta negoziazio batzu mahai gainean daudela. Oraingoz ezin dena ezer aurreratu, ikusiko dugu hurrengo egunetan, asteetan, hori zerbait gauzatzen den, da orduan balorazioen bat egingo dugu. Orduan,
Guk uste genuen dugu garrantzitsua dela kalean egotea, ez dadila ahaztu gaia, eta jakin dezatela bai politikariek eta enpresaburuek konponbide bat behar dugula, ez? Eta zerbait egiteko egin alba da, egin dadila, momentua orain delako, ez? Orduan, beraiek badakite, ez egoera dagoen, nik uste dute jendartean ere arazo bat dela, altsasun, adibidez, babes handia jaso genuen, uste dut, baiarako eragile politiko sindikal guztiek babestu zuten, garapen agentziak babestu zuen manifestazioa, komertzianteek, tabernariek, eragile sozialek, orduan nik uste dut babes hori eta garrantzi hori ematea ere eragin behar duela, orduan martxan dauden negoziaketa horietan eta alden guztia egitea, enpresa itxez dadin, eta esan duguna, ez du bakarrik existea nahi dugu enplegua sortzea, kalitatezkoa, eta ere nahi dugu egon diren ardurak argitzea, ez? Gainera hori zor diogu ere Nafarro jendarteari, ez? Uste dugu hemen Nafarro gobernuak diru publikoa sartu duela, eta ezin da diru publikoa eman kontrol zorrotzot bat gabe, eta hemen gertatutakoa argitu behar da, eta hoden ardurak ere argitu, ez. Aurrera begira ere, etorriko dira egoera hauek, eta uste dut sektore publikoak jakin behar duela, o izan behar duela, irizpide bat, nola parte hartu enpresetan, nola mantendu enplegua, eta ez ezin dena diru publikoa eman, inongo kontrolik ez egin, eta gero ikustea zer gertatzen den, ez? Uste dute agente aktibo bat izan behar duela hemen gobernua, eta hori ere aldarrikatu genuen. Gaizka, ja bukatzeko, zer da uste duzuena gertatu behar dela azkenean? Nik espero dut enpresa zabali mantentzea eta horrengo konversazioa izatea lan baldintzen inguruan edo aurrera begira ze proiektu dagoen, ez? Momentu honetan, ni neko optimista nago, baina orain dela hilabete batzuk ez bezala, eta ikusi behar, hurrengo hilabetean, orain urtarri otsail honetan argituko da guztia. Mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta ona hurbiltzeagatik, eta ea zer moduz bukatzen duen kontua, espero dugu azkenean enpresa existea. Mila esker ez egon bidapenagatik, eta pixka bat gure egoera ere, jakin arazteagatik izarteari ez. Ondo segi Gaizka, agur. Berdin. Vale. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, eguraldi aldakorra izango dugu. Hodei asko, euria eta haizearen norabide aldaketa gertatuko da. Goizean, hodeiak eta ostarteak izango ditugu, eta ez da baztertzen tanta batzuk egitea. Hego haizea zakar xamar ibiliko da eta temperatura igoaraziko du. Giro nahiko epelarekin kantauri isurialdean. Arratsaldean haizeak mendebal ipar-mendebaldera egin eta freskatu egingo du. Gainera, zerua estali egingo da eta euria txoko guztietara iritsiko da. Ostegunean atertu eta argitzera egingo du orduek aurrera egin ahala. Goizaldean eta goizean goiz haizeak mendebal ipar-mendebaldetik joko du eta euria egingo du. Horrez gain, giroa freskoa izango da. Eguerditik aurrera haizea baretu eta iparraldera egingo du, eta geroxeago ekialdera. Horrela, arratsaldean hodeitza saretu eta ostarteak irekiko dira, eta ateri eutsiko dio. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Erikarekin gaude, arrotu zerbitzutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, oso ongi eta zuek. Baita ere, oso ongi. Neguko programazioa aurkeztera zatoz, ezta? Bai. Baina horrekin sartu baino lehen, igual, kontatu iguzu pixkat zer den arrotu zerbitzua. Bai, noski. Arrotu Iruñako LGTBI zerbitzu publikoa da.
2017an martxan jarri zen, eta geroztik hor gaude, ekintza desberdinak horrela eramaten, proposamen desberdinak, talde desberdinak egiten ditugu. Badaukagu ere bai liburutegi bat, LGTBI gaietan espezializatua. Badaukagu ere Iruñeko behatokia, LGTBI fobiaren kontrako behatokia delakoa, eta bertan ere LGTBI pertsonok jasotzen ditugun eraso desberdinak salatzeko aukera dago ere. Eta, elkargune bat bada ere, azkenan zerbitzua, bertan ere kolektiboak biltzen dira, nahi duen jendeak eskuragarri dauka bertan dagoen ere gela, eta hori pixka bat arrotu. Eta noiz sortu zen eta ze behar ikusten ziren hau sortzeko? Arrotu 2017ko ekainean ireki zituen ateak, baina, azkenean hau izan zen urte luzetako borroka eta jende asko borrokatutako azkeneko hazia ez, edo kolektiboek argi ikusten zuten LGTBI gaiak politika publikoetatik landu behar zirela ez, azkenean gauza bat da militantzia eta kaleak betetzea eta bertan aldarri egotea, baina bazen garaia ere, instituzioak ere bere ardura hartzeko ez, eta sexu eta genero aniztasuna modu zabalan lantzeko. Eta hori biliziren, hori esandakoa ez, jende asko bilizen lanean, eta lan horri esker arrotu eta baita Katxalingune, Nafarroako LGTBI zerbitzua sortu ziren 2016-2017 inguruan. Eta nortzuk zarete honen parte, zenbat jende dago zerbitzuan sartua? Oraintxe bertan arrotu 2 pertsona gaude, Naia eta ni. Garai batean 4 pertsona izatera heldu ginen, hasieran arrotun parte hartzea lantzeaz gain, ekintza desberdinak eta talde desberdinak aurrera eramateaz gain, aholkularitzak ere bazaudelako, aholkularitza sexologikoa eta juridikoa ere bai, eta guretzat hori oso garrantzitsua zen azkenean ikusten genuelako nolabait zerbitzu orokor bat zela, ez? Baina, aldaketa politiko desberdinak direla eta azkenean bakarrik parte hartze arloa geratu da, eta orain momentu honetan bakarrik 2 pertsona gaude. Eta nola antolatzen zarete guztietara iristeko? Oso galdera ona, eta batzuetan gure beharren gainetik izaten da, baina azkenean guk argi daukagu herriarentzat lan egiten dugula, oso argi gainera, eta horregatik ere arroturen parte handi bat badira kolektiboak eta baita pertsona berak ere ez, bertara hurbiltzen den pertsona oro eta baita gurekin bat lan egiten duten pertsona bolondresak. Baina, ez zaila da, ze azkenean arlo eta desberdinak ez jorratzen ditugu, eta, batzuetan gure beharren gainetik eta aldarrikapena jarraituz, ez esan ez, azkenean ere arrotu justu aldezarrean dago, orduan oso zentrikoa da, eta egia da, Iruña herrian bizi garen jende asko aldezarrean bizitza handia egiten dugula, baina azkenean auzoek ere merezi dute LGTBI gaiak lantzea ez, eta hankamotz geratzen gara ez gara auzoetara heltzen adibidez, eta gure borroka handi bat hori ez. Eta nola ikusten duzu nafar gizartea gai honekiko? Oso galdera zaila da hori, baina bai esan dezaket, uste dut azken hamarkadan aurrera pauso handiak eman direla Nafarroan, ez? Justo gainera orain naizen elkarteak 10 urte beteko ditu, eta 10 urte hauetan ere aldaketa handiak egon dira, ez? 2017an horre kolektibo eta pertsona desberdinek LGTBI legea landu zuten, ez? Nafarroan badugulako lege propio bat, sexu eta genero aniztasuna lantzen duena, eta, egia da ere gero legeak oso garrantzitsuak direla, nolabait gure eskubideak bermatuta geratzen direlako, baina gero ere lege horiei dirua eman behar zaie, eta ez bakarrik dirua ez, eta baita errekurtsoak ekonomikoak eta pertsonalak ez. Baina, egia da, justu atzo, gazte taldean, honi buruz hitz egiten egon ginen ez, zer da gaur egun Iruña edo mailan gazte LGTBI bat esatea, eta esaten zutena gauza bat zen izan gaitezkela ez. Ikusten dute beste herrialde batzuetan zinezkoa dela ez, garen modukoak izatea, inkluso ilegalak garela ez, hainbat esparrutan.
eta bueno, alde horretatik ere hori aldaketa handia eta pozik. Baina beste kontrapuntuan ere asko dago egiteko oraindik, asko, bai hezkuntzan mailan, bai osasun publikoan, bai gizarte mailan, ez? Azkenean, izaten algara, baina ez gaude oraindik LGTBI fobiaz libre noski, eta hainbat esparrutan oraindik ezin gara guztiz gu izan, asko dago egiteko oraindik. Eta belaunaldi berrietan aldaketa nabari izan duzue? Bai, nik uste dut, ni pertsonalki ez, justu lagun batekin hitz egiten esaten genuen ez, guk ezin izan genuen gure nerabezaroa garen modukoak bizi, ez, azkenean ez jakintasunagatik eta gizartean dagoen heteronormagatik, ez, eta LGTBI fobia handiagatik ezin ginen gu izan, ez, eta gaur egun gazte taldean 14, 15, 16 urteko gazteak ditugu, beraiek argi duten hor diren eta argi erakusten dute egunero, eta nahiz eta institutuetan eguneroko borroka bat den, baina hor daude eta beraien bizitzak aurrera ematen dituzte parte horrekin ere, ez, parte ikusgarri horrekin. Orduan hori asko da, ez, baina bai, asko dago oraindik egiteko, eta zentzu batean bai, bizi daitezke eta izan daitezke, baina gero ere ikusten ari gara, zubet globala dela, ez, baina gero eta ikusgarriagoak izan ere kontrajarrera potenteagoak ere izaten direla, ez, eta jarrera matxista asko ere pairatzen ditugu, eta pairatzen dituzte, ez, gazteek, eta esango genuke aldaketa bat dela, bai, baina asko dagoela oraindik egiteko, eta beraiek aldarrikatzen dute, ez dagoela behar duten hezkuntzan maila, ez dituztela ulertzen, eta azkenean, zuk ere gizarte bezala ez baduzu gizartea ezitzen, nori dagokio eziketa hori egitea, ez, pertsona hori baina, azkenean oso nekatua da, ez, denbora guztian pedagogia egiten egotea, ez, emakume hori gizonekin gertatzen zegoen gauza. Baina kontrajarreran horien islada ez da igual gauzak ongi egiten ari direla. Esan nahi dut, mehatxatuak sentitzen baldin badira, zerbaitetik izango da ez? Bai, guztiz. Bai, eta gizartean ere ikusten dugula ez, aurrera pausoak ematen direla orokorrean, eta ez garela isiltzen ez, mehatxupean egon gara eta denbora asko isilean, baina nekatu jaudela eta eskudia dugula bizitzeko ere orduan bai, azkenean gauzak ongi egiten direna, edo azkenean ikusgarritasun bat dagoela, ez? Lehen marikon baten aurrean isiltzen ginen, eta orain igual erantzuten dizut, orduan horrek jartzen zaituzu ere kolokan, ez? Azkenean. Eta aldaketa nabaritzen duzue hiriaren eta landa eremuaren jendearen artean? Bai, handia, oso handia, bai. Handia bai, baina gero ere batzuetan, gero ere kasuak kasu ez, baina egia da Nafarroa oso handia dela eta oso nitza badakigu. Baina, depende non ere, bizitzeko modu desberdinak daude, ez? Egia da Iruñean, Iruñeak edo, Iruña ere oso hiri txikia da, ez? Baina, Iruñeak ematen dizu nolabaiteko, sartzen zarela, aizu ateratzen ditza, baina pixka bat, como que puedes pasar más desapercibida, ez? Edo, azkenean txiki batean bizi bazara oso seinalatuak daude, gainera hor estruktura oso potenteak ditugu dela familia, ez? Eta ingurukoa, eta, gauza asko daude hor kolokan, baina bai, aldaketa, egon badago. Egia da ere gero, herri batzuetan, oso jarrera politak ikusten direla, ez? Baina azkenean da familiak edo pertsonak landu duelako eta esan duelako ni hemen egongo naiz eta hemen biziko naiz, ez? Orduan, alde batetik, bai egia da, hiri batean bizitzea ematen dizula hori, baina ere hiri batek ere eman dezake mucha soledad, kasu batzuetan ere, bai. Ez dakit oso ongi azaldu nahi zen, hau da temazu bat. Bai, igual herrietan hor begirunean zaudela arratu guztian, ez? Txikitatik ezagutzen zaituztete ezakit herriko jende guztia, eta igual Iruñean hori ez da gertatzen edo ez hainbesterako. Bai, baina gero ere, hori kontrapuntuan ere, egon zaitezke oso aislatu ere zentzu batean, porque, gero ere nola harremantzen garen, ez? Eta nola eramaten ditugun aurrera gure eguneroko harreman. Eta oraindik lan handia geratzen dela uste duzu? Bai, dudarik gabe. Dudarik gabe eta esparru askotan, bai.
Bai, es un poco la trampita, ez? Ba, izan gaitezke, bai, baina en qué medida, no, izan gaitezke, eta gero ere zenbateko pisuarekin izan gaitezke, ez? Hau da, azkenean egunero begiradak jasatea, egunero igual gazteak batzuetan mehatxuak jasatea, eta bai, izaten alzara, baina ke prezio, ez? Orduan bai, asko dago egiteko hezkuntzan, hori osasun arloan, eske arlo guztietan ere, gero, azkenean LGTBI kolektiboa oso kolektiboan izaten ere, bai, ez? Eta letra bakoitzak edo badauka bere realitatea, ez da berdina emakume edo gizona izatea, ez da berdina persona trans bat edo cis bat izatea, ez da berdina gaztea edo heldua izatea duan, azkenean intersekzionalitatea handia dugu, eta hortik, bakoitzak berea bizitzen du, ez adibidez orain, asko hitz egiten da zahartzaroari buruz ez, eta zaharretxeetan, aparte, hauze asko daudela, baina ere, askotan sartzen gaituzte berriro armairuan, ez? Igual bizitza guztia kaleak betetzen eta kaleetan borrokatzen, eta batean joaten zara etxe batera, eta berriro armairura edo, gauza asko daudela, eta bai, sin duda, asko dugula bendik egiteko. Eta gazteengan hurbiltzeko nola egiten duzu ez? Oso garrantzitsua da informazioa eta hezkuntzan gauza hauek lantzea ez? Bai, egia esan guk erraz dugu gazte asko guregana hurbiltzen dira, eta hori da puntazo bat. Arrotun baditugu LGTBI pultserak, LGTBI banderarekin, trans, bi, eta beste batzuk eskatu ditugu, eta hori reklamo handia da. Hori beti ikusi dugu, dela ate oso potente bat. Eta hortik ere, gazteak ere, iruñara igotzen badira, igual hurbiltzen dira ez, igual helduak baina lotxa gutxiagorekin printzipioz, hori egia da. Orduan, erraz izaten dugu, gero ere sare sozialetan, Instagramen badugu kontua, orduan hori ere, gazteak hor asko hurbiltzen dira ez, eta gure gana ere hortik heltzen dira. Gero ere, zorionez, nahiz eta hezkuntzan lan handia dagoen egiteko, irakasle oso jatorrak ditugu inguruan, eta askotan irakasleek mugituta igual institututik etorri dira gure gana zerbitzu ezagutzera, gela guztia, ez bakarrik LGTBI pertsona, baizik eta instituto bezala, ateraldia arrotura, orduan, sarbide polita da hori egiten. Da, esan dugun bezala, neguko programazio bat prestatu duzu, ezta? Eta, non izango da, noiz kontatu duzu pixka bat? Bai, arrotun lan egiten dugu trimestreko programazioekin, beraz orain negukoarekin hasi gara. Eta, gure programazioak beti baditu programa berdinak. Guk, ikusten dugu gizartean nola eratua dagoen, eta azkenean LGTBI zerbitzu bat gara, baina zerbitzu publikoa da mundu guztiaren zata, ez? Gauza bat da, LGTBI pertsonak izan ditzazkegun gauzak, lanketa beharrak, baina gizarteak ere gauza asko lan behar ditu, ez? Horregatik egiten dugu txikitik haundirako programazioa. Hau da, lehenengo egiten duguna da LGTBI pertsonentzat zuzendutako ekintzak ere bai, baina gero ere gizarte guztia, ez? Orduan, lehenengo programa izaten da, ahalduntze pertsona, ez? Eta hori egiten ditugu tailerrak, eta horrela gehiago, barne begirada bat duen ekintza, ez? Orduan, adibidez hor daukagu elkarlaguntza taldea, zeinetan elkartzen garen, eta hitz egiten dugu pixka da nola gauden, eta gai batzuen inguruan lanketa egiten dugu, ez? Familia, edo ez dakit lagun artea, baina beti ere LGTBI perspektiba horrekin, eta izatea leku bat non modu askean eta konfiantzaz hitz egin dezaketan, ez? Gero baditugu beste tailer batzuk, adibidez, oraingoan egingo ditugu bi tailer martxon, bata izango dela generoarekin pixka jolasteko eta apurtzeko, ez ere, molde zurnoiek, eta etorriko dira bi pertsona badirela espertoak honetan, ez? Pertsona batek drag king egiten du, eta besteak asko lantzen du, hori ez, generoarekin, makillajearekin eta roparekin apurtzea, ez? Eta hori ere garrantzitsua da, azkenean, jolastea, ez, pixka bat ere, bere, gizarte honek badatzeko, ez, emakumea gizon, eta gero hortik abiatuta, jartzen dizkigu gorri batzuk, eta plakoak izan behar dugu, baina, dakigu hori trampa bat dela, eta hortik aurrera ere izan gaitezkela, ez. Eta hori izango da bat, eta gero beste izango da, Irukila Arrosarekin batera egingo duguna, gizonetan gizontasuna lantzea.
hau ere oso garrantzitsua ikusten dugu, ez? Aurretik esan dugun azkenean LGTBI kolektiboa oso anitza gara eta gaude gizonak, emakumeak, pertsona zitarrak, baina gizonak dira. Eta ezituak izan dira gizon bezala eta hor ere badituzte jarrera batzuk eta gauza batzuk begiratzekoak. Orduan, hori ere lan hona izan dugu. Gainera ere, askotan arrotu lan egiten dugun, ez hori neku hau da berriko eta bari izan, efemerideekin, ez? Orduan, beti begiratzen dugu, ze data garrantzitsu ditugun horren inguruan, eta hortik lanketa bat egiten dugu. Eta, martxoaren 8-aren inguruan, askotan lan dugu gizontasun, ez? Uste dugulako feminismoan sinisten dugun enean eta denak feministak izatera lortu nahi dugun horretan, gizonek ere badutela asko, ez? Orduan, hortik. Hori izango zen lehenengo programa, ez? Gehiago barne begirada bat. Gero programa da LGTBI pertsonetza, baina urduntze kolektiboa, ez? Behin egin dudala barne begirada hori, nola elkartuko naiz nire berdinekin, ez? Eta hor gehien bat egiten ditugu elkarketa puntuak. Hauek izaten dira, ez dut esan, baina gama, nahi eta biok bideratzen dugu, dinamizatu edo. Baina elkarketa puntuak izaten dira bai kolektiboak, bai pertsona bolondresek aurrera ematen dituzten taldetxoak, ez? Hauek oso garrantzitsuak dira ere, azkenean gu ez gara, letra horien barruan guk ez ditugu letra guztiak betetzen, ez? Eta ni gizon talde batean sartzen, akumean nahi zen igual ez zentzu askorik, uste dut garrantzitsua dela ere espazio ez mistoak egotea zentzu horretan, eta bakoitzak bere realitateaz modu askian finalizatuko, ez? Hauek ere politak dira, aspaldi egiten ditugu eta nolabait ere izaten da kartruke bat kolektiboen eta pertsonen artean. Horrela, kolektiboek ikusten duten ze behar dauden, ez? Kasu honetan, gizonen artean, transpertsonen artean, eta modu berean ere kolektiboa ezagutzera ematen da, ez? Hauek ere politak izaten dira. Eta gero egiten ditugu hori, bete ditugu letra bidezkoak, honetan daukagu gizon geak, pertsona bisexualak, lesboioak eta transpertsonak. Baina gero ere egiten ditugu, ditzen dira topaketa intersekzionalak. Zire, lehen aipatu bezala, ez da berdina pertsona gazte bat edo ezahar bat izatea, ez da berdina Iruñan jaiotako pertsona bat izatea edo Kolonbian jaiotakoa, baina Iruñan bizi dena, orduan hori ere beste realitate batzuk lantzen ditu. Eta zentzunetan badaukagu ere, Fenix elkartearekin egiten dugun topaketa migratuentzako topaketa bat, ez? Eta hauek ere, horre biltzen dira, lanketa politak egiten dituzte. Hor ere asko badaukagu egiteko, ez? Pertsona txuriok. Gero badaukagu hori, behin lanketa pertsonala egin dugula, eta talde mailan gaudela, gizarteratzen dira, ez? Orduan hor ditugu bi programa, eta hauek dira, denak dira guztiari, baina egia da, hauek bai gustatzen dugula izatea gizarteratuak eta saiatzen gara ere, nahiz eta ez garen asko heltzen, baina auzoetara joaten edo beste leku batzuetara, ez? Eta hemen ditugu bi programa desberdin. Alde batetik ekintza soziokulturalak, hau da, arte desberdinaren bidez LGTBI gaiak jorratzea ere bai, eta hemen izaten ditugu gehien bat liburuen aurkezpenak edo daukagu ere gure klub de lectura propioa, irakurle deitzen dena, bi pertsonek proposatu ziguten eta oso polita iruditu zitzaigun, ez? Eta badaukagu bai gazteleraz, bai euskarazko saioak. Eta gero adibidez ere egingo dugu antzerki bat, antzerkiak guretzat ere oso tresna polita dira eta saiatzen gara beti antzerkiekin ere gauza ezberdinak jartzen. Oraingoan etorriko da Elisa Kol, bere koloria antzeslanarekin, lehenengo aldiz ikera eta polita izango da ere. Gero esango izkizuetatak. Eta gero badaukagu beste programa bat dela gehiago kapazitazioa eta sentsibilizazioa lantzeko eta honetan bai izaten dira txarla edo hori tertulia espezifikoak gaien inguruan. Adibidez, oraingoan, otsailaren 14an San Valentin denez, gogoetik lantzen dugu maitasuna beste ikuspuntu batetik, ez? Eta oraingoan egingo dugu Valentina Ber idazlearekin eta Dekumas elkartearekin batera horrelako konversatorio bat bikote horien inguruan. Orduan, ere, la figura de las exnovias, berak esaten duena, orduan ere, nola harremantzen garen gero gure bikote behikin, hori biliko dira ere salseoan, ez? Azkenean, gero, errealitatea da LGTBI pertsonak, asko gara, baina ikusgarri ez gara inbesten ere gero, bikote behiekin zer gertatzen da, ez? Hor badago saltza, eta hori guztia lantzeko eta gaineratzeko. Horan hauek dira pixka bat orokorrean
egiten ditugun gauzak. Gero, arrotura etortzen bazarete, lehen daukat, ikusten dituzue, hauek dira gure triptikoak, hemen informazioa guztia dago, eskuratu duzue. Bestela ere Instagram, Facebook eta Twitterren badaude ere gure hauek ikusteko aukera. Eta udaletxeko webgunean ere bai, pamplona.es web horrian, hor badago atal bat arrotu deitzen dena, eta hor badago hau PDF moduan eskuragarri. Eta hor agertzen dira datak, agertzen dira ordutegiak, agertzen dira non izango diren, eta bestelako informazioa. Bueno, neguko programazio zabala duzu, ez da? Bai. Eta gauza desberdinak jorratzen, bai. Eta zuek bakarrik prestatu duzu edo norbaitekin elkarlanean aritu zarete, norbaiten laguntza jaso duzue? Programazioak egiten ditugu nahiak eta biok pixka bat ikusita zein den beharra, ze beharra aztertu ditugun, alde batetik eta gero pertsonen ideiekin, ze badukagu ere ditzen diguna bolondresen programa, eta horre egiten duguna da beti feedbacka jaso jendearen handik, ze gai dauden gaur egun Pilipilan, ze gai ikusten dugun beharrezkoak Iruñerria mailan, eta hortik abiatzen gara, eta beti dira ere jendeak jorratu nahi dituen gaiak. Azkenean, gu gara, esan dugu, gu herriaren mesedetara gaudeok, bertatik ere bai kolektiboi galdetzen zaie, edo bai pertsona individualei ze behar dituzten, edo ze behar ditugun, eta hortik abiatu, Eta gero, esan dakoa beti kolektiboekin lan egiten dugu, bai elkarketa puntuetan, bai adibidez gero, ekintza ezberdinetan, bikote horien hitzaldian Dekumas elkartearekin lan egin dugu, edo elkarketa topakunetan, adibidez Fenix elkartearekin, edo Navarra LGTBI Friends, edo azkenean beti gaude, guretzat oso garrantzitsua da jakituria herriak duelako, eta kasu honetan kolektiboek, beraiek badakitelako ze behar dituzten ere, eta ze gai lantzen ari diren, edo zeintzu diren beharrezkoak, beti beraiekin elkarlan horretan ditzen gara. Eta zergatik dira garrantzitsuak jarduera hauek kolektiboko pertsonentzat? Azkenean, beti egin behar dugulako horrelako seguir revisándonos, edo azkenean, bagara, baina gizartea ere aldatzen joaten da, eta egunerokoak bizitzen ditugu eta horietan egoteko. Eta gero ere, alde batetik gauza bat da kolektiboetan militatzen dagoen jendea, baina gero LGTBI pertsona asko dugu, errealitate desberdinarekin, eta, errealitate oso desberdin hauetan ere, badago jendea oraindik beldurrak izaten dituenak, den modukoa izateko, edo, behar duela, sare bat sortu, azkenean, guztiak ez dugu testuinguru berdina izan, eta hortik ere saretzea oso garrantzitsua da, orduan, horretarako ere egiten ditugu programazioak eta gehien bat taldeak ere. Eta, Erika, bukatzeko, zer da programazio hau eta espero duzuena? Espero duguna? Bai. Jendeak disfrutatzea, parte hartzea, eta azkenean denon artean gure realitateak lantzen jarraitzea, eta gizarteratzea gehien bat, horregatik ere egiten ditugu antzerkiak, azkenean zubian zaitezke antzerki bat ikustera, eta realitate desberdinak ezagutzen dituzu, horregatik ez ere bisexualitatea ere buruz egin, antzerki baten bidez, eta batea nire ama edo nire auzokideak, igual no tiene idea de esto, baina, antzerkia gustoko du joango naiz, eta antzerkiaren bidez, beste realitate batzuk ezagutzera, edo liburu desberdinen aurkezpenak, guretzat garrantzitsuena da, bai disfrutatzea, eta bai ikasten jarraitzea eta gizarteratzea, errealitatea. Erika, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea jendea animatzen den eta jardueretara gerturatzen den. Bai, mila esker zuei ikusgarritasuna emateagatik, eta hori, nahi duzunean hemen egongo gara. Primeran, ondo segi, agur. Aio! Arratsalde ona pasa, agur.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50. Funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena. Informazio gehiago laboralkutxa.comen.